2015 urtea. 19. korrika Urepelen hasi zen. Herria jendez lepo zegoen, eta hainbat kazetari bertaratu ziren korrikaren hasieraren berri ematera. Hainbeste, nonez baitzeko entenentzat lanerako lekurik. Ez ez, benetan, ez ziren kabitzen. ETB-ek programa berezia eskaini behar zion korrikaren hasierari, eta ez zegoen beste aukerarik. Bakoitzak bereari eutsi ordez, zerbait bateratua egitea tokatzen zen. Edabide guztiek elkarrekin prestatu zuten telebistarako programa. Eta ondo irten zen esperimentua. Ordutik ohitura bihurtu baita programa denen artean egitearena. Aukera bakarra zena, aukerarik onena da orain. Horixe daukate leku txikiek, horixe dauka gure herriak. Elkarren gandik urrun sentitzen garenetan ere, ezinbestean gertu gaudela. Hautatu egin behar zeri jartzen diogun arreta. Ez daukagun espazioari, edo daukagun horri. Euskaldun den guztiak burua altxa beza. Morenean ikusteko euskaldun on hizkuntza. Korrikasale guztiek hautxe eskatzen dute. Nola zabaldua dagon presia bezate. Gure teletibibora, abiara din korrika. Gure teletibibora.